Emakumeon nazioarteko eguna izaki, borroka feministak aurrera darraiera aldarrikatzeko. Dudarik ez da, gure lanari esker, azken hamarkadetan Euskal Herrian pausoz anitz eman direla. Eta inoiz baino ozenago aldarrikatzera gatoz gure ekinbide politikoaren balioa eta garrantzia. Horretarako, aurten, Euskal Herriko hiriburuetako martxoak 8ko koordinadorak lelo eta irudi berarekin aterako gara kalera. Kolektibotasunaren eta elkartasunaren lanean jarraituko dugula jakin badakigu. Gure aukera hemen eta orain dagoela ziur gaudelako. Bestelako gizarte bat eraikitzeko proposamena non bizitza, gure bizitza erdigunea izango den.